Bagoaz, bagoaz. Hau epodkizunaren 0. atala da. Bueno. Eta hementxe gaude, gaur, Bilbotik zuzenean, egunon, arratsaldeon, gabon, denoi. Ez da egia zuzenen ari garela. Hori ez da egia. Ez da egia, ez da gezurra, ez da ezer. Eta entzun dezuen agotx hori, Xabier Landabidea izan da, kaixo? Kaixo, arratsaldeon Gorka. Ni goixe, Gorka Julio naiz, eta gurekin ere Ane dago. Kaixo. Ane Barrategi. Kaixo. Eta bueno, 0. atal honetan azalpenak edo barkamenak eskatu behar ditugu. Behar da, hasieratik ondo hastea dagokigu. Bai, barkamenak eskatzen ditugu denagaitik. Bai. Denagaitik gertatuko den guztiagaitik, ez da, Ane? Bai, badazpada gertatu daitekena aurreikusteko, bai. Hori da, badirudi parrandan gaudela eta gehiegi dan dugula, baina ez da kasua. Eta alare, etorkizunaren, edo epodkizuna deitu diogun horretan, saiatu gara, oraindik, ez dakigu benetan zer izango den, baina etorkizuna, podcastak eta mai baten bueltan bilugaren hiru hauek egindako zehose izango da. Eta hasteko behar bada berena, bakoitza pixkat apur bat bere burua aurkeztea izan daiteke, naiz eta izenak esan ditugun, baina bakoitzak hartuko duen rola ere ez dakit zein izango den, baina Ez dako gozo, klaro. Ez dako gozo, argi. 0. atala da horregatik, Bai, nire gustatu zait, esatea, barkamenak aldez aurretik izango gertatuko denagaitik, ez? Eta egin aurkeztu dezakegu gure gu futuroak. Ni etorkizunean izango naiz guraso berriro, oraingoz guraso naiz behin eta laster guraso izango naiz berriro. Ez dakit, jarraituko dut ziurrenez fikzio sale eta rol joko sale izaten. Tarot sale ere banaiz, badakite Anek gaur ekarri digula proposamen bat tarotarekin jokatzeko. Eta ez dakit, etorkizunean nik uste dut gustatuko litzaidake nire gaurko niari gustatuko zaion pertsona bat izatea. Ez dakit, bidean nago edo alako zerbait. Hori, bai. Ane? Bale, ni Ane Barrategi naz. Nire etorkizuneko nia, justu esken mutazio goeran nago, aurdu nago 8 hilabetez eta ez dakitzelako izango naizen. Edo zer gertatu daiteke etorkizuna ez da existitzen eta ezin da aurre esan, baina pentsatzen dut, izango naizela oso antzerakoa, baina lan karga handiagoarekin segurazki, zaintza lanak nire gain eta guzti hori esperimentatzen eta ikasten, baina gogoekin. Oso ondo, eta nire kasuan, teknikari lanetan ibiliko naiz etorkizunean ere, berez informatikari ez praktikantea naiz, gehiago kooperatibismoan eta aholkularitzan ibiltzen den pertsona bat. Eta uste dut hortik joango dela asuntoa, beste batzuei laguntzen, elkarrekin gauzak egiteko gogoekin, eta baita ere irudimena eta etorkizunaren perspektiba horietan, elkarrekin gauzak erekitzeko gogoz dagoen pertsona bat, espero dugu. Edo behar bada, kolapso ekonomikoa gauzatuko da 2 urte barru, erabat, eta deno txatarreroak izango gara etorkizuneko superautopista batean. Zan daiteke, edo landaren gure bueltatuko gara. Eta zehazki gauza hauen inguruan hitz egingo dizuegu, hau da gure buruan baditugu hainbat aukera, eta dadoak ez, baina ekarri ditugu zenbait tresna, etorkizunen inguruan lan egiteko. Eta, bakoitzak, akaso, bere perspektiba edo ze espero duen hori kontatzea ondo egon daiteke. Zertzela batzuk bota ditugu, baina uste dut, bakoitzak ze espero duen esatea interesgarria litzatekela. Bai, asko gustatu zait, Anek esan duena ez dakigula zer gertatuko den, eta nik uste dut hori fundazionala dela, ez? Ez gatozona esatera inbertitu hemen burutxan berazteko, edo da egin behar duzuena, edo ez dakit erlijio da behar benetakoa eta beste guztiak ezurra. Ez da hori gure lana, parkatu.
mailan kolpatzen ari nintzen. Baizik eta nik uste dut, ez ezagutza besarkatzeko ariketa bat izango dela hau, ez? Osea, ez dakigu zer gertatzera doan, baina badakizkigu gauza batzuk edo baditugu tresna batzuk, ez dakigun horri buruz pentsatzeko eta eztabaidatzeko, ezta? Eta niri igual emankorrena hori iruditzen zait, onartzea ez dakigula. Bai, ez dakigu, baina badauzkagu hor sinismen batzuk eta intuizio batzuk, ez? Eta azkenan etorkizunera begira proiektatzen dugun hori horretan dago oinarrituta, asko, gure sinismenetan, gure intuizioetan eta daukagun jakintza apur eta pobre horretan ere bai. Baina kontua da, nire ustez, aukera ezberdinak irudikatzea, horrekin trebatzea, gero eta gehiago egiten duzunean ere bai, emaitzak gero eta hobeagoak dira eta leku ezberdinetara garamatzaten emaitzak izan daitezke, ez? Eraldaketarako bide horretan baldin bagaude behintzat. Orduan hori da, apur bat jolas bat, bere horretan, ez? Bai, nik horrela hartzen dute, Eta puntu batean ere, uste dut, bi gauzetarako ere balio alduela honek. Ustez, bata da, ez gaudien hain otuta pentsatzea, etorkizunean pentsatzea, ez behintzat era dramatiko edo pertsonalitik kanpo, esan nahi, bakoitza bere bizitza saiatzen da planifikatzen, gero gezurra da dena, eta hemen ere horrela izango da, edozein etorkizun fikzioa da, bere horretan, baina eragina dauka orainaldian, eta hori da bigarren gauza garrantzua. Edozein perspektiba egiten dezuna etorkizunari buruz, eragiten dizu, ez du eragiten etorkizunean, baizik eta baita ere orainaldian. Eta horro adibidez, hiperstizioaren ideia hori oso interesgarria iruditzen zait. Hau da, nola etorkizun horretan edo irudikatzen dezun horrek ze eragin sortu dezake eta hori planifikatu dezakegun eta planifikatu dezakegu akaso kolektiboki, esan ez, etortzea datorrena baino, etortzea nahi dugun hori pentsatu eta planifikatu hori etortzeko zer egin behar den gaur. Hori da... Eta indarrak nun jarri eta... Nun jarri edo behintzat ideiak nola bideratzen saiatu edo proposatu edo holakoak pentsatzeko balio izatea. Baina hori gehiegi uste dut dela. Hemen egingo dugun barrabasa da honetarako. Orduan izan esaten Agustia operazio magiko bat dela erabakitzeko etorkizun hobeago bat denontzako. Segurazki kaosaren teoriatik edo ez dakit, ia magia kaostiko bat inbokatzera goaz, eta auskalo zer ateratzen den. Bai, hori igual bai entzuleek ikusiko dute, zer lako tekin ateratzen dioten honi, ez? Igual kaos guzti horretatik pare bat ideia, inspirazio edo ondorio atera ditzazkete eta horrekin gero batek daki zer egin dezaketen. Baina bai, azkenean nik uste dut privilegio bat dela bai etorkizunaren inguruan pentsatzeak eta danok hartu beharko genukela tarte bat bai horretarako, ez? Burujabetzaren bidetik ere bai, ez? Burujabe izateko. Orduan etorkizuna bai badat, lurralde bat nolabait kolonizatu behar duguna, ez? Eta privilegio hori bai hartu beharko genukela. Bai, eta igual, ez dakit, ez idea bat proposatzearen, etorkizun ez dugula imaginatzen gu guzti daukagun Google kalendarreko aste bete hori bezala, etorkizun ezaten dugunen ez da aste honetan ditugun checklist amaiezin horiek beste zerbaitetaz ari gara, ez da? Apur bat denontzako territorio horretaz, ez? Bai, eta pentsatzeko gaitasun horretaz, ez? Gure bizitzak apur bat antolatzeko eta ditugun ez denbora horietatik kanpo ere, bagia da, privilegio badera zentzu horretan, guk hartu dezakegu denbora hau akaso hori egin alizateko, eta baina nahiko genuke denek hartu alizateko gaitasuna izatea, eta hori ere polita da, eta hola anuntziatzea nahi norbaitek noizbait esan zian bezala, komunismoa da, zuk nahi dezun hori beste edozeini edozeinek eskaintzeko edo ukitzeko gaitasun hori izatea. Hain simplea da, hain zaila da, aldi berean, eta kaso, gehiegi esatea da, baina behintzat, zerbait antzeko ateratzen bada hemetik, eta bakoitzak bere etorkizuneko perspektibatik heltzen dio honi, batzuk estrategagoak, beste batzuk magikoagoak, beste batzuk jolasei lotuagoak, edo ametsei, bai? Baita ere religioari edo espiritualtasunari, akaso, edo, ezakit, azarrari edo zoriari ere lotuagoak egongo gara, ez lotuagoak, zen, zoria da, zori gaiztoa edo zori ona, baina, eta horretarako ere tresna batzuk ekarri ditugu, nola eragiten digun zoriak,
Baina baita ere pixkat zientzia eta etorkizuneko ikasketak eta badira teoria zenbait honetan baliatu nahi ditugunak eta nola gure oinarria ere izango diren, igual behar bada interesgarria ane, da esatea pixkat zerin izango diren gure oinarri horiek, gure oinarrian egongo diren adreilu horiek, ez? Bai. Adostu dugu apur bat espekulatzeko edo erabiliko ditugula Jim Datorren etorkizunak edo etorkizuneko arketipoak edo. Jim Dator da Hawaiiko etorkizuneko azterketen zentroko irakasle emeritua eta zuzendari ohia, eta bera da, nolabait etorkizuneko azterketak edo ikasketak disiplina horretako fundatzailetako bat, ez? Orduan, disiplina honek egiten duena da etorkizun posiblea, probableak eta desiragarriak modu sistematikoan eta disiplina anitzetatik aztertu, ez? Eta baita estenatoki edo irudi hauek sostengatzen dituzten mitoak eta ikuspegiak ere aztertzen ditu. Orduan, badago teoria eta metodo marko bat badago eta erabili izan da eta erabiltzen da leku askotan, gauza askotarako. Eta, Datorrek badauzka lege batzuk eta gero etorkizuneko arketipo batzuk. Orduan badaude hor legeak, ez? Igual... Vale, nik laburbilduko dituen bi legeak eta, azpilege batzuk edo... Bai. Barkatu, tarten sartuko naiz disclaimer bat egiteko. Vale. Datorrek berak dioen gauza bat oso interesgarria da, future studiesen inguruan sartzeko, bale? Vale. There is no such future studies worthy for attention. Hau da, ez dago etorkizunaren ikasketarik beretan merezi duena gure arreta. Hori dio, etorkizunaren ikasketara dedikatzen da. Super interesante ditzen dut. Eta konturatu ez bazate, baina dator euskeraz. Egia da! Orain arte ez dut pentsatu. Ikustatu euskalduna da. Ke ba, tio! Jim Dator, vale. Nik ezberdintasun bat egiten dut datorkizuna eta etorkizunari buruz, dator jauna. Eta berak esaten du bere lehenengo legean, etorkizuna ezin da aurreikusi existitzen ez delako. Eta hori maxima bada, baina baditu bere azpi atal batzuk. Bada etorkizuna ezin da aurresan, beraz... Sortu egin barko dugu? Hori da. Baina etorkizun alternatiboen iragarpena egin daiteke, eta egin behar da gainera. Balio du zerbaiterako. Horretarako dira etorkizuneko ikasketak, ez? Hori da. Ezin da aurre esan, baina etorkizun desiragarriak irudikatu behar ditugu. Ze bestela, beste norbaitek irudikatuko hori gure izenean, eta kaso guk egiten egon barko gineke, nolabait esateko. Eta baliagarria izateko, etorri beharko luke plangintza estrategikoa, baina lehen, hau da, horren aurretik egitearen saiakera egin barko genuke, zen horrek asko kondizionatuko dugu gero etorkizuneko plangintza hori. Eta egiten badugu kontrakoa, akaso beste ondorio batzuk aterako lirateke. Orduan, egin bar dira, pixkat, eta arrazoia hori da, hor behintzat hori planteatzen du bera. Zentzua du, printzipio zelera planteatuta. Bai. Askotan ezberdin, justo kontrakoa egiten denako. Planteatzen duzu, planteamendu estrategiko super funtzional eta... Nola, ez? Hori, eta azten zera orduan etorkizuna... Badirudi arazo bat dagoela. Baina, arrarotasun maila altuetan sartuko garen ez, akaso igual zentzuduna hori ere bai, ikusiko dugu. Baina, bigarren legera pasaz, etorkizuna buruzko edozein ideia erabilgarri zentzu gabea iruditu behar zaigu. Hau da, arraroak garenok arraroa izaten jarraituko dugula, putada da. Hau da, bizkarren oloko tap-tap egitea. Bai, hasiera batean etorkizuna bereizgarri izango diren ezaugarri asko, berriak eta sinestezinak izango direla, eta akaso zientzia fikziotik gertuko zerbait irudikatu genezakela horietan, edo etorri daiteken hori, baina, pixkat... amets edo imaginarioari lotutako zerbait izango dela. Eta gero normaltzat jotzen ditugu, ez? Claro. Hori da asuntoa, hori izango litzateke bai helburua, ez? Hori da. Ezagunak izan ohi diren etorkizunak edo are gehiago ofizialki etorkizuntzat jotzen direnak, izan ohi dira azkenean etorkizunarekin antz gutxien dutenak. Hori ere garrantzua esatea. Askotan esaten zaigu, ez? Hau dator, beste hau dator. Pobrecito. Nire zero saioan, horrela gongo gara. Eta gero ez dira etortzen, edo etortzen dira interes batzuengatik edo azkenean esate horregatik etortzen dira, azkenean ere inbokatzen dituzulako hori da.
Futuristek edo beraien lana baliagarri izatea izan nahi badute, espero beharko dute hasiera batean baztertuak izatea euren ideiengatik. Bueno, ondo goaz. Bueno, hemen ez dakit, bullyinga jasan duten guztiei omenaldi bat. Gorazarre, bai. Eta orgullo frikiari, eta... bueno, dator friki bat izango zen, eta uste dut horregatik gehitu zuela hau, hor, ez dakit. Behar bada hortik dator. Eta, uste dut... Amaitezina da, Amaitezina da, eta nik uste falta zaigula audio efektu bat txan, edo... horrelako bat gehitzea hemen. Beraz, erabakiak hartzen dituztenek eta publiko orokorrak etorkizunari buruzko informazio erabilgarria nahi badute, espero behar dute informazio hori oso konbentzionala ez izatea, bale? Aha. Orduan... Iraingarria izatea. Puntu batean, bai. Bai, tentsioa sortu barko luke, Zerbait ofensibo izan behar da, zerbait aurkitu behar duzu, pizka bat... Bai, apur bat tentsioa sortzen duena, bestela non dago aberesgarritasuna, ez? Bai, normaltasunari hozka bat edo egiten diona. Claro, bakoitzaren normaltasuna zein dan ere bai. Hori da. Oso interesgarria da hori. Bai. Bakoitzaren tentsio puntu hori edo bere muga gorria edo, ez? Non dagoen, ezberdina izango da, kulturaren arabera, klase sozialaren arabera, generoaren arabera, Hori bai, saiatu behar da, nolabait ere, pixkat evidentziak edo teknikoki nolabait sostengagarria izatea. Ez izatea, bale, tentsio horiek provokatzen ditut edo zerbait oso arraroa esaten dut, baina, por los loles, ez. Pixkat argudio batzuk ez terraplanistak behar ditugu, bai? Bai, horrekin guztiz ados, gainera etorkizuneko azterketetan ere bai, oinarria badago, tendentziak eta joerak edo aztertzen dira, egiten dira azterketa etnografikoak ere bai, badagoela ikerketa puntu bat ere bai, akademikoa dana, gero... Bai, ez da joera anti-intelektual bat, anti-zientifiko bat, ez da... Hori dira legeak eta etorkizunak erabilik. Gero baude deitorren 4 etorkizunak edo. 4 arketipotan oinarritutako etorkizuneko agertokien metodoa proposatzen du deitorrek, 4 etorkizunak bezala ezagutzen dena. Eta 4 etorkizuna dira balde batetik jarraikortasuna, eraldaketa, disiplina eta kolapsoa. Hone dira normalean proiektatzen ditugun etorkizun moten behaketan oinarritzen diren arku narratiboak edo, ez? Ez dira batean deitorrek asmatutakoak, baizik eta urteen poderioz, behaketa etnografikoa eginez eta abar, ondorio izan da, normalean 4 arketipo hauek irudikatzen ditugula etorkizunen inguruan pentsatzen dugunean, ez? Orduan, 4ak dira neutralak, kakotzen artean, ez dira ez onak, ez txarrak. Badaukate, zer negatiboa edo positiboa, bakoitzaren interpretazioaren arabera, igual niretzako positiboa da, zuretzako negatiboa izan daiteke, orduan ambivalenteak edo, apur bat ez dira neutralak. Hori da, neutralak dira. Ez dira, ez positiboak, ez negatiboak. Orduan, jarraikortasuna, ze izango litzateke, etorkizun ofiziala, edo... Más de lo mismo. Más de lo mismo. Orain gauden moduan gaude, eta estrapolatzen dugu etorkizunera, orain aldiko joera nabarmenak hartu, eta aurrerantz proiektatzen ditugu. Hau da, hazkuntza, kapitalismoa, etorkizun lineala, guzti horrek. Gero, kolapsoa, gizarteak, ekonomiak eta ingurumenak krisi sistemikoa jasatzen duen arko narratiboa, zibilizazio krisi baten ematen da, egoera ez egonkorra da, eta sistema egoera berrira egokitzen ari den arren, baliabiderik eza da ezaugarri nagusia. Ematen du bai kolapsoan etorkizunerako alternatibak proiektatzen ari dela. Sistemak bere mugak lortzen, erori egiten da, baina ematen du ari dela zerbait sortzen ostean, bai? Bai, edo impactoa da hain larria, ez? Edo zenbait alor batean balimada ere, zerbait oso berreskuratzen zaila, edo inflexio puntu bat, edo sortzen duela, bai. Hori da. Hau izango litzateke adibidez, antxoak desagertuko balira. Ez? Osa, deitorren eskeman, kolapsoa litzateke, ja ez dago antxoarik. Jan genuen azkena, eta ja ez da.
edo deitorren eskeman akaso litzateke antxoak desagertu dira eta horregatik ekosisteman aldaketa garrantzua dago eta eta bai, sortzen du ekosistema maritimoetan kriston triskantza da, ez? Ez dago atzerezina den zera bat. Erleak desagertzea bezala, antxoak Kaskada bat itsasoko sortuko du, erleak Claro, ziren. antzuak desagertzea izango litzateke sintoma bat, ez? Sintoma Baina bat. kolapsoan da krisialdi sistemikoa. Vale. Zibilizazio krisialdi bat. Faktore batek eragin Edo faktore bate gehiago baino eta- gehiago eraginda. Bai. Bueno, bai. Eta gero, disiplina, honetan gizarteak baliotarau berriak, argiak eta disiplinatuak ditu. Horrek paradigma kultural berri bat sortzen du, geldiezina zirudien garapena eta hezkuntzari erantzuna emanez. Oreka bat lortzean zentratzen da, jendartea alik eta gehien erregulatuz, negatibotzak jotzen diren elementu horiek mugatuz edo debekatuz, eta positibotzat jotzen direnak legez sustatuz. Hau da, oso araututako eta kontrolatutako estenatoki bat. Ez deko zertan txarra izan behar. Azkenean igual araudi horrek edo protokolo horrek bai onurak ekarri ditzazkete. Edo zeo gati jarri dira martxan, ez? Bueno, horbe bai, kontra esan hori. Zer den ona eta zer den txarra, momentuan erabakiko du gizarte horrek eta kaso da ona dena gaur ez da ona eta txarra dena ez da txarra. Orduan igual jende gehiago bizi hango da disiplina mekanismo baten bidez, adibidez, ez? Adibidez, zerga bilketa sistema bat eta osasungintza publikoa sistema disiplinatu balitzateke, Ja, danok adostutako zerbaitetan oinarrituta on daiteke demokratikoa izan alda, ez deko zertan izan behar totalitarioa, baina bai totalitarismoa disiplinarioa da, baina ez deko zertan. Bueno, hortxe. Hor izten dugu. Eta gero, azkenekoa eraldaketa. Fenomeno eraldatzaien ondorioz, adibidez bizimoduei, balioei, teknologiei edo lotutakoak, aldaketa sistemiko eta radikala ematen da. Gizakiaren kontzeptua bera ere berdefinitzen delarik. Zentzugabea eta zinezgaitza irudi lezakeen aldaketa sozial, teknologiko, ekonomiko, kultural batek, jendartea eta gizakia bera eraldatu dute. Osea, gizakia bera ere bai, gure munduan egoteko modua, gure burua ulertzeko modua, eta honek berriro ere hasteko konstriziorik ez egotea eragin dezake. Ahí viene igual la perversión, ¿ez? Eraldaketaren perbertzioa, ez? Ja. Berriro, igual erori gaitezke askuntza eta horren erruberan. Bueno, edo eraldaketa pentsatzeko beste era bat egon daiteke, ez? Edo askuntza berdefinitzen dugu, hori da, zerdan. operatasuna ekartzeko beste era batzuk ere egon daitezke, adibidez, askuntzan oinarritu behar ez dutenak, edo gauza batzuk hasi eta beste batzutan ez. Bueno, ikasi. Eraldaketa beraz. Orduan, jarraikortasunaren kontrakoa edo, bai. Bueno, ulertzen dira, ez? Gutxi gora dira, ez? Bai. Bueno, hori da gure proposamena. Bai. Entzule maitagarria. Dena dela konturatzen nahi naiz, hirugarren araua deitorrena ez duzula. Ja, hirugarren araua ez du landu. Tresnen ingurukoa da. Tresnen ingurukoa eta oso interesgarria da. Bota. Bota zuk, txarra. Ulertzen dudana betik, we shape our tools and thereafter our tools shape us. Tresnak sortzen ditugu eta tresnak sortzen gaituzte. Hau kuriosok izan zen, HD gunearen humanitate digitalak Euskal Herritik 2008ko jardunaldien light motifa, eta guai dago, ze Jim Dator zuzendu dezaket. Ze erratuta dago. Bai. Berak dio Marshall McLuhanek esan zuela hau, baina ez zuen Marshall McLuhanek esan, hau John Culkin jesuitak esan zuen. Beitu, badaukagu emaila bidaltzeko aitzaki bat. Nola esan duzu? John Dator, John Culkinek... Ni Toolkit ulertu ditut, eta maravilloso alizateke. Etzen John Toolkit, debozu John Toolkit deitu... Hombre, ja, datorren atzetik, Toolkit, tresnei buruz hitz egiten. John Culkin, deitzen zen jesuita batek esan zuen... Bai, Bai, eta gira da McLuhanen zera batean agertzen dela, baina zita berez Culkinena da. Eta bueno, ulertzen dudanagaitik, claro, teknologiak guzti honetan badauka zer esana. Gu ez gara deterministak, baina teknologia hor dago, ez da? Ez dakit zuen nola ulertzen duzuen apur bate legea. Bai, bueno, edozein gizarte eraldaketa garrantzu, orain arte bakarrik energia edo komunikazioen erabilera berezitu edo ezberdin bati buruz baten bidez eman da. Eta tresnak hasieratik egon dira, osea, bueno, adibidez, historia aurrean fase ezberdinak oraindik ere, gizakiok erabiltzen genituen tresnen bidez definitu izan dira. Harri aroa, orduan,
hor badago zerbait, bai. Azonta da, tresna batzuek eta ze batzuek gaitasuna bat izute gauza batzuk egiteko edo errazteko. Baina ez dute zertan bideratu behar euneko eunean gizarte bat horretara. Baina egia da, errazten edo zailtzen dutela asko egoera bat. Horregatik daude harremanduta guzti, zen gizartean beraren sinergiatik eraikitzen dira, eta hori hala da, orduan puntu batean, bueno, ez de nire datorrekin ados nago. Nolabait esateko? Bat zatoz. Bai, bat dator, baina beste voltare eman altzaio, ez? Azkenean guk sortzen ditugu tresnak, orduan justo kontrara ere pentsatu liteke. Bai, eske palindroma bada, ez? Claro. Osa, bi aldetatik irakurri daiteken zerbait da, bai. Bueno, baina hori izango da gure lan tresna, ez? Behintzat, Bai. oraingoan hala izango da, Eta, bueno, ja, lan tresnei buruz hitz egiten ari garela, eta datorren hiru legeak bat aztuta geneukana. Ezin dut egitatu eske beste txiste bat egitea denduan. Eske ezin da. Egizu. Eta hor, datorren beste lau etorkizunak ja behin esan da eta adirazita, aurkeztuko dizuegu guk daukagun hirugarren tresna bat, eta... Tarota da. Tarota. Eta hanek kontatuko dugu. Tarotaren momentua dator. Vale, ekarri dut Superfluxen Instant Archetype Tarota. Bueno, azpititulua da New Tarot for the New Normal. Orduan, hemen arketipoak eta berdefinitu dira, gaur egungo mitoak eta simboloak erabilita. Eta orduan, bueno, hemen topatzen ditugun simboloak, izan alda drona, edo kontsumitzailea, akademia, Agur bat, arkanoetatik abiatzen dira, arkano nagusien reinterpretazio bat egiteko. Badaude jartzunak, ez da, arkano nagusien? Bai, hortan oinarritzen da, berez, arkano nagusietan. Orduan, igual, esan dugu, hori, lau arketipo horiek erabiliko ditugula, gai ezberdinen inguruan espekulatzeko, baina botako ditugu orain kartak ikusteko, hori, zein izango dan, gaienduko dan arkoa, ez, edo arketipoa. Hori da, saiatuko, bueno, gaurko 0. saioan zein litzateken, proba bezala, bai, orduan egingo dugola. Ez ditugu gaiak aipatu, egia da. Ja. Igual... Ondo litzateke. Bai? Hartu ditugun lau gaiak, izan dira, elikadura, energia, teknologia, eta zaintza. Eta lau gai hauen inguruan, saiatuko gara etorkizunen bueltan aritu, saiatu, erratu, eta dakizkizuen adiz guztiak konjolkatu. Eta baita ere, hori, aipatuako hiru tresna hauekin, datorren etorkizun lege horiek eta tarotarekin, gure eztabaida pizten eta artikulatzen. Bueno. Eta espekulatzen, baina zentzu benetako espekulatzeak egite duten bezala, ez da? Etorkizuna sortzeko. Espekulatuko dugu, baina eszenario zehatz bati batzuei mesedetan, ez? Eta espero dugu jolas bat ere izatea, ondo pasatzea eta disfrutatzea. Baina gaur, eta saioarekin 0. saio experimental hau honekin bukatzeko, egingo dugu tarot tirada bat, hiruko tirada bat. Hiruko tirada horretan, hiru karta aterako ditugu, bata, hori, iraganari lotutako karta, orainari lotutakoa eta etorkizunera lotutakoa. Hau da, nondik gatozen, nun gauden eta norantzagoaz, bai? Orduan aterako ditut, hau izango litzateke iragana, oraina eta etorkizuna. Ui. Wow. Orduan, zer atera da? Jakerra, ebaluazioa litzateke. Bai, ebaluazioa, valorazioa, bai. Eta autoritatea. Hau da, bagatoz jakerretik, ez? Wow. Ebaluazio, valorazio horretan gaudez, eta autoritateruntz goi ez, jode, zako bajoia. Ez da negenuena, ez da? Bueno, edo bai, Vale. Jakerra, hortiko omen gatoz. Zer esan nahi digu, como...
Karta honek ze... Hombre, hackerra da pixka bat, tresnarekin lotuta, ezta? Baina tresnari erreparatzen diona eta apur bat funtzionalitateak berplanteatzen dituena, ezta? Apur bat beti mugat zaratago doana, ezta? Bai, edo jakintza libre horretatik, edo jakintza horretatik, ez, bilatzen diona, bere pasiotik, bilatzen diona, erabilera, ez, interesgarri, edo, bueno, oso... Ez aurrikusitako, edo bestelako... Bai, edo oso teknikoa, baina aldi berean hori, ez, nolabait, barruraino, erroraino joateko horretatik, eta... Bai. Bueno, hortik gatoz, hortik bagatoz, gure tarot tiradan, eta oraina, baldin bada ebaluazioa, da, planteatzen gaitu, ez dakit, Agian, teknikoa eta bestearen arteko... Izan daiteke, Bai, jakintza teknikoa edo botere nolabait... Claro, ni hackerra adibidez magoaren... Ez que magoa da, Magoa da, ez dut magoaren erreinterpretazio bat dala, bai. Nik horri imaginatzen dut, esan porren boterea, baina karo, boterea sarritan mesedegarria bat dena baino gehiago, ez? Mickey Mouse fantasian, ez? Apur bat gaitasun handia eta egia da badugula hori, ezta? Gaitasun handia, baina gaitasuna horren besterako esen desastre klimatiko sistemiko bat martxan jarri dugun, ezta? Agian hori da gure benetako iragana, ez? Hortik atoz. Bai. Orduan garai valoratiboetan gauden honetan, gure Neurtzen ari tiradarena gara, da, ez? Bai. neurtzen edo neurtu beharreko Aztertzen, aztertzen, aber horrek nora eramango liguken edo eramatea nahi dugun, akaso, edo... Ez que oso kuriosoa da, ze hemen, bueno, hemen badaukate bai, karten interpretazio bat hemen txuletatxo badaukat. Eta hemen jasotzen da, hori, ebaluazioa dela autoritatearen tresnari gustokoena. Claro. Eta justo badatorrena autoritatea da, orduan, ostras, esanguratsua da hori bebai, ez? Hombre, bai nik uste dut evaluazioa dagoela neurtuta, edo barkatu, lotuta justiziaren kontzeptuarekin, ez da? Bai. Claro, zer da? Balantza bat dago hor irudian ere zuek ez duzu ikusten, baina balantza bat dago, bai. Justizia. Eta ni horri batean, uste dut horre zentzua duela, ez? Gure potentzialtasuna eta gure almen kolektiboa nolabait pentsatzeko momentu batean gaude, claro. Ez da sortu dugula munduko planetarik bikainena, por cierto. Ez? Eta nork ebaluatzen du, eta nork ebaluatzen du ebaluatzen duena. Neri alare, osea, burua hausten didan gaia gure tiradan da iraganari hackerraren izaera edo mago horren izaera. Zen orduan, begirada horretatik izan daitekena begirada, ez dakit, ertzetakoa. Bai. Zen hackerrak zoritxarrez gure estenatokitik desagertu dira, nolabait esateko, edo hori da, edo azpiratuak izan dira, ze momenturen batean bai izan zuten, bere teknikaren gaientze horretan egon ziren oso aktibo eta politikoki, baina orain badira desagertuak edo daude hor. Egia esan, hackerraren beraren berdefinizio bat ere badagoela, da informazio fluxu horiek kontrolatu baino, eraldatu edo truk hackeatu nahi dituzten horiek. Orduan, hortik balima gatoz, tradizio horretatik irakurri barko bagenu hau, bai. Oraina baditz zer ikasi dezakegun tradizio horretaz eta zer gauza hon eta zer txar ditugun, akaso, autoridadea agertzea ez da txarra, zentzu batean esatea. Bueno, hackerrak bihurtzen dilako autoritatea. Hori da. Hau da, hackerretik autoritate izatera, autoritatea ulertuta, potere edo erabakitzeko almena eta impactu bat sortzeko gaitasunarekin. Orduan, hackerretika gaienduko den estenatoki batera joan gaitezke. Nun pasioa egiten duenak, du garrantzia ez esaten duenak eta itxurakeriak, informazio askatasuna, hor egiten diren lapurretaren kontrakoa, horrelako transparentziaren aldekoa, akaso izan daiteke, hori bai, autoridadea agertzen da, eta nola hackerren espirituaren kontra doan baita ere zalantza sortzen dit. Bai. Eta autoridadea akaso hackerren munduan badago, nolabait, eta baina, eta ez da kontrakoa, entzun hau, zein interesgarria da, igual, eta hackerren munduan ere badago diktadore benevolentaren figura. Claro.
Linuxen, software libreko Wikipedian ere. Bai, deriva hori bai, izan bai. zitekela, ez? Deriva horren... Bai, orokortze bat. Soz gizartean, badago jende talde bat, Estatus berezi bat daukana. baina nolabait denok ematen diogu estatus hori, nolabait askea gardena den eremu batean, ondo funtzionatzen duten elementua sortzera dijoaztelako. Ez teknokrazia moduko bat soilik delako, baizik eta espiritu hori Bai, edo... ideia horietan oinarritzen delako, Hori da. ez? Gestio hori edo egiteko edo modu hori. gorpuzten dute espiritu hori. Bueno, ez da txarra, baina ez Ez da dakit zein txarra. datorren. Horrela ulertuta, claro. Bai. Kontrara ulertu genezake, totalmente. Ba, igual klabea da, etorkizunekoa nola ulertzen dugun, ezta? Zuk adibidezane, autoritaterna nola interpretatzen duzu, adibidez? Zer da, apur bat, karta dena jokoa jartzen duena, Bai. dena, ez? Ba, niri gustatu zait gorkak egin dauen interpretazioa, ez? Azkenan, bere horretan karta hau bakarrik hartuta, bale... Ba, kontra, ez? Kontra. Baina jatorria edo arkoa baldin bada hackerretik gatozela eta valorazio bat egiten dela eta horruntzagoa zela, izan daiteke hori, ez? Nolabait, espiritu hacker horren instituzionalizazio moduko bat eman daitekeela. Orain ari gara baloratzen, zeintzuk izan daitezkeen horren onurak eta aukerak hori martxan jartzeko, eta asmatuko dugu moduren bat, hori jendartearen oinarrian eta egiteko moduetan txertatu dadin, eta autoritatea izan dezan guzti horrek, ez? Transparentzia eta beste balore batzuk. Orduan... Horrela ulertu nahiko nuke. Bai, nik ere bai. Eta izango balitz aukeratu beharra. Ez dakit izan bar den, Bai. Baina datorren lau etorkizun horietatik, zenetatik egongo litzatekena kaso gertuen. Horrela, adosten badugu interpretatzen dugula, Ba, igual disiplina, ez? Disiplina. Bai. Ez dakit, inote... Bueno... Claro, nik hemen egiten duan narratiba da pixka bat tximeletaren edo zizar eta tximeletaren rolloa, baina karo, gure perspektibetik alderantziz, ezta? Ze hackerra da zera error eta libre hori, koloretsua, gainera librea, infinitoki fraktala bere konplexutasunean, eta autoritatea alderantziz, ezta? Da serioa, da ez dakiz zer. Horran, karo, hemen ikusten duguna da tximeleta bihurtzen zizare, ezta? Baina, segun, ze hackerra izan daiteke norbait bere individualismo estremotik bilakatzen dena kolektiboaren zerbitzura dagoen norbait, ez? Bai. Zentzu horretan igoratu dit, The Authority ditzen ziren Warren Ellisen komikiak, ez dakit irakurri dituzen, oso interesgarriak dira superheroi talde bat, baina dira superheroi talde bat normalean superheroiak egiten ez duten zerbait egite dutena, eta da giza politika arduratzen dira. Orduan egite dutena da superautoritate bat sortu, mundu mailako erregimen politiko guztiak superbisatzeko. Osea, da nolabait komiki bat, esaten dena, ze gertatuko litzateke kasu honetan superheroi Supervisore. superheroi anarkista batzuk esango balute, badakizu zer, violentzia de monopolioa, dugu daukagu. Eta orduan, zentzu horretan interesgarria iruditu zait. Ez dakizu bezain optimista ikusten dudan, zera hau, baina bai. Bai ikusten dudan da, hackerra baldin bada gure iragana, bai pentsatu behar dugula. Ez da nahiko, ezta? Hacker, frankotiratzaile horien figurarekin, ezta? Ez da nahikoa. Ez da nahikoa. Horregatik niri disiplinarena ere interesgarri nik nahor... Eraldaketa eta disiplinaren artean, bai, ezta? hor naho. Zen jarraikortasuna ez dirudi, zen gure interpretazioan de hackerra agertzea iraganean. Eta oso kontra esankorrak dira iragana Bai, eta bai. etorkizuna, orduan ez da jarraikortasun bat ematen, ez? Ez, bai. Osa, aldaketa bat dago. Eta kolapsoa izan ziteke, Hori zateran doan. Ja, baina ez dago zantzurik esateko izan ziteken, baina ez dago kartetan ez da agertzen. Badago momentu erabaki, orduan ez dirudi kolapso batean erabakitzeko aukera gehiegi, osea nahiko haustura edo gertatzen den momentu bat baldin bada, edo bai, segun nola interpretatzen den hori. ez dakit. Claro, ni pentsatzen dintza, adibidez, gizartea ari baldin bada bi muturren artean mugitzen, hackerraren askatasuna eta autoritatearen salvaguarda segurtasunaren artean, igual kolapso hortik dator, ezta? Baina ez dakit. Ez dut taldeko pesimista izan, nahi. Ja, oraina da erabaki horra. Bai. Hori bada.
Bueno, orduan, Baina orekatu atera da tirada, Bai. Iragana, oraina eta etorkizunaren artean, balantza bat dago erdian, eskuman daukagu autoritatea, eskerraldean jakerra, ematen du guk diseinatutako tirada bat izan dela, Bai. baina ez, Bai. horrela benetan, atera da. sinistu behar duzu, entzulea. Egia da ez dugula tramparik. Ez dugula egin. tramparik Ez. egin. Bueno, baina ez dugu erabaki behar. Eta, bueno, Hori da. dinamika ulertzeko behintzat balio dezala tirada honek. Urrengoetan akaso egingo dugu esfortzu handiagoa denok ados jartzeko. Oraingoan Edo ez. ez dugu... Edo ez, orduan utziko dugu horrela, zuek ulertuta zer erabiliko dugun eta nola izango den dinamika, eta hartara hurrengoetan, bueno, denok disfrutatuko dugu etorkizunari buruzko irakurketa hauen inguruan solasten. Mereziko luke argazki bat ateratzea tiradei, gero Bai, publikatzeko? nik uste baiet. Bai, ez da. Bai. Eta kaso jendeari eskatzea, iritzirik Bai, badu, beste interpretazio... botatzeko. Bale, ez dakit zuek, baina ni oso gustorago naiz. Bai, neure bai. Bai. Eta... Aldatu ditzaket lekuz, eta egin rollo... Bai, hemen ez zaitu literalki inorrek ikusten. Bueno, eskerrik asko, eta hurrengo batean, ja beste saio batean, gai bati helduko diogu, eta horren bueltan izango gara. Eta euskalo, agian Jim dator. Jim, zein, dator? Dator? Igual datorkizuna,